Basurdi ez zara. Lehen, aipatu oso dara, ondio bizitza. Kontu da, ondala pare bat azte, bizita bat ukimara guretzarrezek. Ibarrena, Basurdi. Petra, guretzarrezek. Ez da ikunea ze pasan. Baina Petrak, zaretik, kanporo urteman. Iban Basurdia da. Eta Iker guretzarrez da, Petra. Kontu da... Sei. Kontu da, ondala pare bat azte, guretzarrezek zaretik urteman. Ez dakigu ze pasaran. Dakigun bakarra da, Basurdo baten bizituk inbala. Petra daukat izena, ta entzun lagunak, zuaiko parajeak, hain dira txukunak, nik ez ditut atsegin aurpegi legunak, beti gustatu zaizkit gizon bizardunak. Beti gustatu zaizkit gizon bizardunak. Emea bilatzeko banun adorea, Petrak behartzulako empotradorea. Ekanen ba omen da txerri dotorea, mortadela usaia eta kolorea. Mortadela usaia eta kolorea. Irausia morrauta, azaldu naiz bertan, ta Basurdeko eskorrau, azaldu da bueltan, lehenengo erasoa egin dit kopetan, berri xamarrago lantegia. Lan hauetan berria zuretzako ordun, gaua bukatzerako baietz utzi aurdun. Marruka isildu be oskazera jardun, ondora etorri naiz eta iesildun. Ondora etorri naiz eta iesildun. Nola bukatuko da hemengo novela, nobio berriakin bete dut logela. Aurrek aldetik egin dit eraso itzela, txerria ez da hasten personak berezela. Txerria ez da hasten personak berezela. Ni hasi berria naiz eta
Petrak gaur ere badu askuria, txerri polita erten behar da guria, pinto, pinto, pintoa beltza da txuria, pinto, pinto, pintoa beltza da txuria. Petrak emango dizu behar dan laguntza, alperrik ari zera, hautza eta honuntza, nik behar dan tokian jartzen de gorputza, ta nik esan dagoan zuk egizu bultza, ta nik esan dagoan zuk egizu bultza. Aitortu behar dizut, altua zerala, tendizen jarrita hil behar eginala, metodo desberdinak emaitza iguala, Petra txerri haude guziero Petra da, Petra txerri haude guziero Petra da. Saiatu behar dugu egia kantatzen, beltzan ipini izan, puntzeinez atzen, ta Petrak ere ezun pausorik hangatzen, Euskal txerri arraza holaxe sortu zen, Euskal txerri arraza holaxe sortu zen. Indartxu etorri naiz, neiko ezkur janda, ta horrarik jugera, damba eta damba, gustora nago Petrai, naizuna eman da, oain siesta ingo deu euskitan etzan da. Orain siesta ingo deu, euskitan ezan da. Bueno, honetan egunetan, korrika dabil, buelta-bueltaka. Ikerrek ez dutzu esan gure, baina uztarrin agertu horretik, zesture joan da. Pentsaten korrika gaur pasatzen zara. Kontu da azkeneko, azkeneko nik uste dut, 3 edizioak edo galdu inauzela. Lana ez pagan egune konfundu deu, edo ordue Auskalo Maria zer duten pasadan. Ez dakigu kontu da, ondoan iban dagoela. Auton berari tokako korrikan egitara hoikie. Nire galderi da, lortu dozu Ibanen egitara hoigaz korrika egikie? Motibo gutxi dauzka ikerrek, bai korrika egiteko. Usoan bila txerrian aurren, iesika aldeiteko. Noiz alde
baita ere ez, aitzakirik izateko. Udaletxeko historia hauek erabat negatzen nauen, tripa jesteko inbiarko nuke urte terdiko barauen. Rekorridoa zuk badakizu ez dala erabat lauen, edade hontan zeinek eraman beltzaren egitarauen. Más por menos en zapatillak da forun esporten mediak, uniformea elegantea erosi duzu erdiak. Laguntzen dizu sasoiak eta laguntzeu eguraldiak, berriro ere ezin dekela esan behar otegia. Arazotxo bat eduki diat eta esango diat segio. Gaur ere nik utxein behar detela, alare ez dek propio. Erropak jazten nastu egin nau eta zenbat ondorio. Kantzonzilloak jantzi dizkiat prakamozan gainetio. Ispiluari begiratu da hause paisaia polita. Nahi dia baina ez hau jarriko furgonetari segika. Gaur eguneko euskaldunari egin nahi ziot kritika. Urte osoan zehar runinda egun hauetan korrika. Kantzonzillonak ezurra zaldan, esango diat egie. Hiru eskilara igo, orduko irtetzen zait izerdie. Aste honetan ia lau saio, laugarrengo komerien. Eran eun hasi eta biharko, diat sagardo tegien. Edanetikan formatu itzan, utziuan tabakua. Garai batetik ona desente, bajauta dakak zakua. Ala ere aiz eskatutare, mugitzeztan apua. Oin horrela baldin babil, leno ez itzan apua. Hogeita zortzi urte dauzkanak, egitea aldu herritan. Eo nahi lasai iritsiko aiz, ieren ere neurritan. Erso kantura joaten hau ni euskera utxez herritan. Sekula inork ikusia aldu bersolari bat korrika. Bersolarian nekez jartzen da era hortako trantzian. Replanteatu ingo dut dena gauzak ondo
Korrika hasi nahi ez badezu furgonetaren atzian. Errexo bata etorri zaitez nahi badezuko atzian. Korrikarekin aspaldi hontan nago aspertu xamarrik. Gogortu zaizkit belaun buruak txorkatilak eta gerrik. Proba horretan ez da sekula inon ikusko ikerrik. Baldin da behar ez badezue furgonetako txoferrik. Revoluzioz baju dabil gaur Zubeldiaren motorra. Lana ematen ari naiz baina hauxe gizon eoskorra. Euskara dugu garrantzitsua ta zu euskaldun jatorra. Bertso kantari ordaintzen dezu euskararekiko zorra. Hemen korrikak sortuko digu ez dakit zenbat enredo. Zenbat txalego, zenbat pankarta, zenbat zapita, sombrero. Dana kantuan eta saltoka nola iparreta ego. Euskeraz oinez egin behar da, egunero, egunero. Postura txarrean Kalzontzilloak dauzka nahiko dotoreak Ezin ditu mantendu barruan gordeak Zure korrikakoak baino Oiek bi kolore dituzte marro eta berdea Kalzontzillo jantzita prakan gainetio Behin honez gero ni igual dio Ala jaio ginen da zer emerio Alde bakoitzetik bana ertetze zaizkio Zeo zergatik dauzka horren bestekuak Inoiz ez ditut ikusi nik horren rakuak Beak nahi baino gutxillo ibilitakoak Atariko basurdeak zeuzkako lakuak
ipini abarra. Nik uste daukagula gaur aldatu beharra. Gela osoa dago aztorau xamarra. Benga atera dezagun barrutik indarra. Zenbat xelebre dago ezkerreko maian. Oiek beti dabiltza xelebre usaian. Zabiltza Andre Gaia pagen uzina. Gaur ostirala da kaso ingo dio jaia. Erdi moro batzuk ere badaude auskalde. Kotxen ibili dietan Afrikako alden. Zekintze baten joan da nolako nahi gabe. Kasoinen eurrian da zerbezea balde. Kotxeak iskalduta dituzte bidean. Arrautzak prehituaz kapotan gainean. Lo egite omen zuten kamelion parean. Kakakatuan gixara inaz ondarrean. Joan ziran baina ez bazpaan gelditu. Hauen ezin baitira bertan errenditu. Sagardoi geran gabe mordoa sufritu. Alan ez omen dute kamelioik eritu. Batek Berlingoa zun bestek zekintzea. Honen aukeratzen nolako trantzea. Bat basamortu errege bestea printzea. Martxan junara eta martxan bueltatu etxea. Bueno, zer moduz joan da gaurko afaria. Oso pozik egon naiz esan da egia. Ez ote degu eman bakoitzak beria. Luzatu behar genuke lehenengo aldia. Gutxinez behar ditugu urtean lausaio. Nik hiru baino lau bosta sei badira naio. Hirurogeita bederatzirako nien izen naio. Hori esaten du naiz zer erantzun bertzaio. Bueno, beraz lehengoa baina ez azkena. Ondo eraman dugu bersoen eskema. Maiaren babesa dugu leku ederrena. Bioiko omen izaiu elkarren estena. Baina pelotea zen jakin egin behar da. Ez denik ez baina hemen akulu bat bada. Nere moduan dauka txuriegan bada. Zure Petraren tankeran ibiltzea zara. Akuluak ez dena dauka guztuta. Arrai bateko indar berdina ez duta. Maniobratan astean hau dabil estuta. Baina oraindik puntarik ezaio izkuta. Akean ustezan, akean zakona. Oraingoan hartu dezu erabakiona. Ian arrastu zaigu bersoaren forma. Da honeko aipatu deu gaur hemen zegona. Zuk noiz arte jarraitu nahi dezu kantari. Ia ez ote gera nahiko luzeari. Bukaera zeuk eman gaurko saioari. Etortze hutsa
bazan guzataina sari, horrek ezun balio ondo bukatzeko. Gehiago behar da beraz, zu konformatzeko. Gaur ondo jardun gera zuritik beltzeko. Beraz kuan ingo gera berriz etortzeko. Izan dugu gaur, hor dago eta enbidon, kroketak janda txoixoarekin, asiz astiro, lagun arteak ematen digu, motibo, ta gu gustora egoten gera, eure bildur da bertigo, tetraguneak egindakoan, etorriko naiz berriro. Aseran presko gentozen baina, jarri gera gori,